3 urteko lana izan da, aurreprestaketa, materiala jasotzia, eta indozue lehenengo bidaia, elkartearen lehenengo bidaia Senegalera proiektu hori ikustera eta bertatik ezagutzera. Zelakoak izan dira urte hauek? Bueno, azkenian, gisa esan, gure proiektuak erantzun oso ona eki dagoa. Bai udalei partetik, bai jende anonimaren partetik, eta guk genukan amatasun bat itxeko proiektua, eta jaso dugu diru laguntza Eskoreatzakoa, Bergarakoa eta Aretxaletakoa. Eta gero, Arrasateko ospitaleak dohaintza zabala eman zigun, ekografo bat eta ospitaleko gauza pilo bat. Eta horretarako bai kanpaina genuen eta jende anonimoaren erantzuna oso ona izan. Eta oso pozik gaude. Osasun zentrua ikusi genuen, eraikitako gela bebai, amatasun gela, eta gero itxoiontze gela bebai, eta ja gero beste bat egingo da, eta hortik aurrera zer egingo da, ez dakigu. Monsieur le médecin chef de district. Hortaz, amatasun unitate bat bertako emakumei arreta emateko, eta jaso duzue Bailarako udalen laguntza eta baita Debagoieneko ospitalekua. Bai. Bertan, zela jaso dabe? Hombre, bertan oso pozik daude, eta oso eskertuta, gurekin euki dabe, dana, gurekin izan da oso politzea ez da. Euren dako oso garrantzitsua da. Oso esperientzia berazgarria izan da. Ni zinegotzei moruen edo alkate orde moruen joan nintzen, eta izozkuten harrera derra izan zen. Gainera euren espresibitatea ezberdina da, eta hori egin zozkun olako zeremonia bat dantzakin eta kantuekin eta zoragarri izan zen, horrela ona auki gauen. Gero gainera nire semeakin joan nintzen, 17 urteko gazte batekin, eta gustora ibili gara. Oso talde anitza izan gara, bakoitza adin ezberdinekoa eta bere mundutik, baina denbora guztian egon gare danak batera, eta elkar bizitza gure artean oso aberasgarria izan da, eta gurekin harremanak eta hartu emanak oso onak bai. Gogotxu etorri zari lanian jarraitzeko? Bai, hor ikusi dugu zela batez be infrastruktura aldetik bazegabezia dituzten, egon ginen hango bertako eskola bai bizitatzen, eta daukagu orain lan eremu pilo bat elkarlanean jarraitzeko. Aprobetxau gauen zeremonia inaugurazio egun horretan, holan ladrilua eta porlana bai botatzeko urrengo proiektuai aurrera pausua edo lehena pausua emuteko. Oin gura dabi egin una sala de puerperio, hori, justo erditu eta lehenengo orduak horreukitzeko, eta oin horrekin hasiko gara, baina, hor da eremuak pilo bat eitzeko, eta eura bebai asko ematen dozkute guri. Azkenean harrera hori eta eskerre ematen moru hori bebai oso aberasgarria izan da. Hortaz, urrengo urratsa behintzat simbolikoki emon dozue. Bai. Eurendako ikusten da kristona, baina guretako ez da horren besteko diru laguntza lortzen baditugu. Bai, porque gero hemengo lagun batek eman zidan
kolegio baten egiten du lana Gasteizen, da eman zidan materiala hango eskola baterako. Bartatia, pinturak, kolak eta olako gauzak, eta bueno, horrekin bezkertuta, eta jo, estola ikusi genuenean, benetan pupitreak eta bueno, eskatu dozkue laguntza beste gela pare bat egiteko. Hortaz, hainbat proiektu Beharra badaukate, bai. Gero emakumape eskatu dozkue lokal bat. Eurak elkartzeko eta transmititzeko beraien, eta gu hemen bageneukan lokala emakume taldiak, eta guri tendu dozkue, eta oina da. Hola zen. Leku desberdinak, baina burruka batzuk antzekoak, ala? Hori. Eta zuek bertara juntzarienean eta ikusi dozuenean 3 urtetako lana hor fruitua hori dela, ze sentidu duzu? Hor emozio pilo bat. Nire aldetik behintzat lanian jarraitzeko gogoekin etorri naz, ez? Eta badakazu ez gauzak buruan, ez da aurrera begira? Bai, emakume taldearekin egon ginen, bertako emakume taldearekin, eta beraiek nahi eta lokal bat, oso garrantzitsua da beraiendako, ez? Lokal bat eukitzea, formakuntza emateko, euren ohiturekin jarraitzeko, eta, ze emakumeak nahiko organizatuta daude, eta nik uste dut euren gizartean pisu handia dutela, ez? Eta, horretan saiatuko gara. Haiek eskatzen dute urtero diru laguntza, eta gu bideratzen dugu hortik. Udalak eukitzen dauen, beste taldiak bebai aurkezten, beste eskaera batzuk ez, aurten adibidez, 6 eskaera izan ditugu, eta diru kopuru aldetik, danak oso importanteak eta politxa proiektuak, orduen diru kopuru berdina jasotzen dute. Aurten ez dakizen bat izango da, 2008 eta horrekin egokitu inbira. Oso ondo, joango gara ikusten aber zer ematen Bai, merezi dau, merezi dau. Oso ondo, mila esker. Bale, zuei.